zer eman ditan txistu, ba, poz handik. Eta ezaun asko indituz. Txistu, pues alegrías, alegrías y buenos días, donde salíamos aquello era una fiesta todo. Normalen egu kuadrillan eta hola, ez dugu oitura eukitzen ba, Baskal ondoren, ba, abestu eta sobremesa hon bat iten. Eta bueno, ba, txistuko Baskari eta Faritan ba, beti sobremesa horiek ba, gustora hartzen die. Eh? Bat ipat, igual, ba, aixialdia pasatzeko beste gauza edo eredu bat. Arizkide asko, bastar asko zautu ditut. El txistu badau, muchos amigos, conocer a muchos amigos, hacer amistades. Egun eharrak, da, ba, mutiko zora ginenen guretzat izatzen zen opari ederrena, zatik alde bateti beste atgute ginen, da guretzat ura izateguen. Ezagutu dut Euskal Herria. Ez herri bakarri, baizik jende asko nizakera ere bai. Eta oso ondo zan ginen. Kasi orduko santik gauza bat esan zian eta askotan gogatzen ez dien santik esan zian egin. Bueno, iona txistu gotzen ikasteak horri ez eta oso ondo erutzen zaidak. Eta bueno, posten dago ez da, baina gauza bat argi ugizak eta esan zian. I txistu gotzen segitzen bandi madek ez ez aberastuko diru ikiztek egingo. Baina egun zora garri asko pasakoek eta laun asko ingo dituk. Eta guain hori berroi urte pasako dira, esan zidera eta guain gogatzen izanean, eta zer razoi zu santik. Behantzako txistua zen kaleko instrumentu bat. Zan kultura transmititzeko modu bat, zan ondo pasatzeko modu bat, lagun arte egoteko modu bat. Kultura ezagutzeko aukera bat, jendea asko ezagutzeko aukera, eta bueno, ba, nik uste dut, gazte denboran gauza asko bizitzeko aukera eman ditela, ez? Gauza asko, laun asko, parranda asko ere, bai? Baina gehienak, osea, ondo, oso guztua ibilita, oso guztua. Lo más bonito de todo para mí, en estos 50 años, la unión que ha habido entre todos, la relación que hemos tenido con los que empezamos, con los nuevos que están ahora. Azkeren nik uste bat bizitzeko modu bat eman ditela txistuak. Nik ez dut imaginatzen, ez da, igande kale jirari gabeko igande bat, edo kale jirari gabeko larun bat gau bat. Nei mintzat eskola jaten zian lagunak, pero eta da bergontza, kontatu txika, honetan da bergontza. Gaina ematen zian amurru hartik, nik ez ditun mutila bezala ikusten. Nertzako bat nahi zian. Orduan, eske, no se, como puedes ir, con 20, tu sola, y no se que, y hasta la monja dice, pero no le da vergüenza, ni se pone colorada, ni... Ni txistua guztua jotzen dut, orain ere jotzen dut. Eta niretzat lanbidea izan da, orduan onak gauza nahi txarrik ez dit eman. Demora askon utzik eukidet, baina bueno, orain ali izan da oso atxegin zait berriz astea. Yo estoy totalmente, vamos, orgulloso de haber sido txistulari, de todo lo que me ha dado. Ezkonduta gehu, ba, Andriak esan dezian, ja puedes dejar eso, porque ya me estoy hartando eta horrela baino, hauen eta biteuta, segin behar.